Hirugarren adar bati helduko diogu, ez? Kasu honetan, nekazaritza industrialari alternatiba bat, bai? Bai sortzea, bai merkaturatzea, eta burujabetza elikadurari lotua, eta baita ere kalitatezko elikadurari lotutako egitasmo bat. Bueno, <clears throat> egun on, eta lehenik eta behin esker mila gonbidetzeagatik. Eta, bueno, ni saiatuko naiz, bueno, ni edo gu, ez, azken finean ez nago ni bakarrik, badaude etxean, jende gehiago, pertsona gehiago, bertan lanean ari garenak, eta, bueno, ni etorri naiz, baina denen izenean, ez. Orduen, gu bai, nik bai azalduko dut, ja eskala txiki txikian, baserri batean, ez atzo ni solastu zen makro edo hortan, orain berian, udalari dagokionez, eta gu ja baserri edo etxealde bati dagokionez. Orduen, bueno, hor ikusten duzuen bezala, ekologikoan gaude, bueno, gu lehenik eta behin, hau da, esnetako behiak ditugu, eta, ekologikoan ari gara lanean 2010az geroztik, EH kolektiboan ere, eta REASen ere parte hartzen dugu. Orduan, bueno, lehenik eta behin, aipatuko dizuet nun gauden, erran bezala Aniz da gure herria, Baztango bailaran, Nafarroako iparraldean, ez? Aniz da, Baztane baditu 15 herri, Aniz da txikiena, gu bizi gara Anizen 331 lagun, eta bueno, gure inguruan Baztanen, gehien bat, bizi izan gara abeltzaintzatik, ez? Hor patu ditu argazki betian behiak, horiek dire gure behiak, baina Baztanen, batik bat, batugu ardiek, ez? Ardi latxak, eta urtetik urtera beti eta behor gehiago, ez? Orduan, egia da gaur egun ja abeltzaintzak, garrantzia galtzen ari dela, ez? 0,6 zazpi inguru bizi gara, lehen sektoretik, non orain dela 30, 40 urte, ehuneko berrogei edo izango zen, ez? Etxe guztietan, bueno, hemen bezala, ez? Etxe guztietan izein ziren, bai, barkatu, bai. Etxe gehienetan izein ziren hemen bezala behiak, ardiek, eta bueno, helburu zen egunero jatea, ez? Eta gaur egun ja, pues, gehien bat industrializatu de edo, saiatu gara animali, mota batekin lan egiten, Nahiz eta Baztanen oraindik ere badagoen zenbait etxalde diversifikatu daudenak, ardiek eta behiak edo ardiek eta behorrak, ez? Eta guk bakarrik esnetako behia ditugu. Orduan, gure etxean, belaunaldi aldaketa eman da, aitezenak bere behiak zituen, esnetako behiak, eta ja, 2000garren urtean inguru hortan, anaia hasi zen, eta poliki poliki, hau da, esnea saltzetik, orain esnea ja transformatzen dugu, eta bueno, ikusiko duzue gero, urte horietan ze bilakaera eman den gure etxaldean. Orduan, nor gara? Bueno, gaur egun aipatu bezala 6 lagun ari gara lanean, ez? Gaude bi anai, hau da, bi bikote, arreba Maider eta Maria Angeles. Orduan, denon artean egiten dugu, bueno, lana nahiko banatua dago, baino kontutan hartu behar duzu zer egiten dugun, ez? Alde batetik baditugu behiak, ez? Eguneroko lan hortan batez ere Mikel eta bio dihardugu Gero baditugu 36 bat, hektarea inguru, gero transformazioa eta banaketa. Orduan, denon artean egiten ditugu lan guzti horiek. Orduan, bueno, zer egiten dugun, alde batetik esnea, esne pasterizatua egiten dugu, jogurta, irabiatua, ez, hau jogur nahasia da, eta gero baita ere gaznak, hau da gure ekoizpena. Gero, non eta nola saltzen dugun, hau iruditzen zait nahiko garrantzitsua dela, zeren azken finean guk, esnea ekoizten ginuenean bakarrik, hau da, aitak batez ere, esne guztia Kaikuri saltzen zion, eta hori igual izan zen inflexio puntua, gero azalduko dizuet, baina bueno, 2004garren urtean hasi ginen esnea transformatzen. Eta nik uste, bueno, egia da, Euskal Herrian orokorrean esne sektorean gaudenok, gehien bat, bueno, enpresa industria handi hauei esnea saltzen diogula. Badire, urtetik urte atratzen ari dire edo jende hasi da esnearen transformazioan, ez? Eta, bueno, guk, aipatu bezala, ja daramagu ia, ez oraindik 20 urte, baina hurbiltzen ari gara 20 urtetara. Beraz, ja badugu, bueno, esperientzia bat, eta iruditzen zaigu garrantzitsua. Ekoizten dugun guzti hori ahalik eta hurbilen saltzen, ez? Guk adibidez saltzen dugu ehuneko, hau da, 50 kilometro inguruan, hartzen badugu Aniz oinarri gisa, ba, Aniztik Iruñera joaten gara eta Irunera. Hoi da goiti beiti gure merkatua, ez? Eta gero salmenta puntuak edo norat iristen gara edo ze kanala erabiltzen ditugun, ba hor aipatu bezala, ez? Alde batetik salmenta zuzena, guretako garrantzitsua den modua da, ez? Alde batetik esne makina, hau estatu mailan izan zen lehenengoa, eta, bueno, 2008tik daukegu Elizondon. Gero bisitak egiten ditugu ere bai, eta, bueno, orain uda heldu dela, ba, jendeak, beti eta jende gehiago etortzen da, eta, bueno, azkenean noizbait ere muga bai jarri beharko dugu. Gero merkatuan, nahiz eta merkatuetara gutxiago ibiltzen garen gaur egun, baditugu ere bai kontsumo taldeak, hauek astero banatzen ditugunak, denda txikiak, eskolak. Eskolak, urtetik urtera garrantzia gehiago hartzen ari dira, eta guretako garrantzitsua da, zeren azken finean egiten dugu urte guztirako kontratu bat, edo 4 urtetarako, adibidez Iruñako udalarekin, eta hori ja da, bueno, badu jarraipen bat, antolatzeko erresago da, zeren, bueno, azkenean ere zu kalkulatu behar duzu, edo prebisio bat egin behar duzu zenbat esne daukazun eta nola banatu behar duzun, ez, eta, bueno, hori batez ere barazkizaleek badakite ni baino hobeki, zeren beraiek bai nolabait ere antolatu behar dute aurretik zer landatu, ez? Gero, Ekoalde da, elkartu gara, hau Europatik heldu zen proiektu batea, baina elkartu gara ekoizleak, da nolabait ere ekoizleak, bueno, ekoizleen elkarte bat, ez da distribuitzaile bat, baizik eta egin dugu ekoizleak, elkartu gara gure produktua ahalik eta, bueno, ez urrunen, baina toki gehiagotara iritsi ahal izateko, ez? Gero Baztanen badago ere Baztango zaporea, gutxi gora behera gauza bera da, elkartu gara ere bai Baztango mailan, baina zenbait ekoizle eta, bueno, elkarren artean, salmenta puntu gehiagotara iristeko. Eta gero, bueno, horiek dire erabiltzen ditugun salmenta puntuak. Eta gero, galdetzen zidaten ja, bueno, a ber. Nondik nora, ez? Atzo haunitzetan agertu zen deshazkundea, ez? Hau da, gu bai heldu gara goiko argazkitik, aitekin lanean aritzen ginenean, aitek bere garaian behiak kanpora ateratzen zituen, baina gero denborarekin eta, bueno, inertziarekin eta teknikoen edo laguntzarekin, joan ginen, o joan zen batez ere aita, behiak azkenean etxean idukitzen, etxetik ez ziren ateratzen. Eta, gu aldiz hasi ginenean, bi anaia batez ere, modeloa guztiz aldatu dugu, ez? Erran dut belaunaldi aldaketa izan ginule, baina belaunaldi aldaketa zaila da. Aitak badu idea bat eta gu badugu bertze bat. Eta nola, etxean dauden, ba, bueno, haserraldi horiek edo, aitari erran diote orduan eta esne gehiago ekoiztu, orduan eta diru gehiago irabaziko duzu, eta gero gatoz gu gibeletik eta behiak ekentzera, ez? Orain ikusiko duzue, datuekin, ze aldaketa eman duen gure etxealdeak, ez? Orduan, atzo aipatzen zinuten deshazkundea beharrezkoa dela eta posible da. Eta, bueno, gu adibidea gara, ez dakit, denei berdin o, toki guztietan, zabaldu daiteken, baina guk egin dugu. Eta aita bizi zetik pertsona bat, orain 6 gaude. Eta ikusiko duzu datuetan. 2000garren urtean, 47 behi deizten gintuen, bagenituen 100 inguru. Bakizue behiak denak ez dira deizten, momentuen arabera, ez? Orduan, momentu horretan 47, gaur egun, bueno, 2020an 31, eta momentu honetan ari gara 26 behi deizten. Lur eremuaz goratu ginen, zergatik? Zeren ekologikoan egokitzeko gehienez izan ditzakegu bi hektareako. Orduan, 2000garren urtean ez ginen betetzen, beraz, hori lortu ahal izateko, behi, hektarea gehiago, ba, alokatu, baina alokatu badakizue, bueno, nola nekazari, beti eta gutiago garen, lur eremu gehiago libre dagoenez, ba, aukera hori izan ginen, ez? Orduan, gero ikusten dituzue erlazio batzuk, ez? UTA da, Unidad Trabajo personako, ez? Etxealde 2000garren urtean zauden aita eta nere anaia, jornal erdiarekin. Orduan, bat erdi. Gaur egun gaude 6. Baina 6 behi erdiekin. Gero, hektareako ere ikusten duzu nola murriztu da zaikun. Orduan, gu badugu aukera autonomia gehiago lortu ahal izateko. Ez? Lur eremu gehiago baldin badugu, lortuko dugu gure bazkak behi horiek bazkatu ahal izateko. Gero, utako edo pertsona bakoitzeko 5 behi. Non, 2000garren urtean 31 behi, eta gaur egun pena ematen dit ez dela etorri Greenpeacekoa, zeren arek ere emango zituen Caparrosoko datuak, eta ikusiko zinuten ze aldaketa dagoen holako eredu batetik gurera, ez? Orduan, gero litro kopurua, ez? Ekoizten ginen litro kopurua, claro, ia ia 400.000, gu ginen 405.000, mila litroko kuota bat. Lehen bazauden kuota, gaur egun ja desagertu dira, eta dena saltzen ginen Kaikuri. Lagun terdikin, gaur egun ja, ikusten duzen bezala, ehun eta, hoi da pandemiaren urtea, igual aurten gehiago ekoiztuko dugu, baina 180, 200.000 litro inguru. Behi bakoitzak, 2000garren urtean ematen zituen 8.000 litro. Gaur egun ez da 6.000ara iristen. Claro, data hauek, teknikari hartzen diezu eta ez du ikusi nahi ere. Zen beraiek dute, behi batek ere ikusiko duzu ze datu dituzten Nafarroatik, ia daude 10.000 litro behi bakoitzeko urtean. Eta gero litro utako, ikusten duzu ere bai, ez? Orduan, erran bezala, emango dizkizuet Nafarroako zenbait datu, adibidez ustiategien eboluzioa ikusten duzu, ez? Mila bederatziehun eta lauetan hogeita hamekatik, bazirela ia ia 1.500 ustiategi, egun badire ehun eta hogeita hamar bat. Eta ikusten duzu kuota da esne ekoizpena ustiategi bakoitzeko, ia dago 2 milioi litro ustiategi bakoitzean. Eta hasi ginen, ez da, bueno, ehun eta berrogei, ehun eta hogeietik. Gero, beste datu bat, produktibitatea, esne ekoizpena. Ikusten duzu, urtetik urtera nola ekoizten ari den, ez? Erran duten bezala, 10.000 litro behi bakoitzeko. Eta hasi ginen 6.000tik. Baina, bueno, lauetan hogeita zazpien, ez direla urte haunitz pasatu. Gero, bertze datu bat, claro, honekin lotuta dagona, pentsuaren kontsumoa. Eta horrek dakarren ondorio guztiak. Ez, nondik datorren pentsua, batez ere soja erabiltzen da esnea eta haragia ekoizteko. Nafarroan batez bertzekoa dire 500 gramo litro bat ekoizteko. Guk ehun baino gutiago. Eta egin daiteke pentsurik gabe, Hoi izan daiteke ondoko helburua. Eta gu sojarik ez dugu erabiltzen, baizik eta, bueno, Nafarroan edo iparraldean dauden zerealekin, ez? Eta gero, claro, ze gertatzen da, atzo aipatu zen, pakek egin, Nekazal politikarekin. Ekologikoan, ematen du, diru laguntza gehienak ekologikoak hartzen duela, baina hemen argi eta garbi ikusten da, oraindik ere, diru laguntzak lotua daudela ekoizpenari. Guk kobratzen dugu ustiategi Caparrosoko adibidez, baina gutxiago. Ematen du orain aldatuko direla gauzak, ez? Baina oraindik ere, tendentzia hori da, Eta Hondarrik, bueno, hau da ekologikoaren garapena Nafarroan, 2011an bi ustiategi ginen, o bi etxalde, egun bi gaude. Bueno, hau da 2019koa, baina 2021an bi gaude. Ez dago aldaketarik. Eta bertze sektoretan ikusten baduzu ez dago horrelako aldaketa handirik. Eta Nafarroan edo Europatik heldu dira, ez, erraten ari dira 2030eko eremuaren ehuneko hogeita bosta ekologikoa behar duela. Ez dakit badagoen astirik, atzo ere aipatu zineten 9 urte, hastekotan hasi behar da, baino, nik uste, nire ustez, ez dakit nola egingo duten, ez? Eta, deitu zidatenean, galdetzeko ia posible zen bizitzea, nik argi eta garbi dut, baietz. Hau, aurkeztu ginen Juanma Intxaurrandieta eta guk, kongresu batean, a ber, haueki ikus dezakegun. Barkatu, Ez dakit nola, badut diapositiba hauek ikusteko. Ez dakit nola egin. Ez txikitu. Bueno, da diapositiba hau. Azkenean, eman ditugun aldaketa guztiak, ez? Aipetu, azkenean gu etxalde bat gara, egun hauetan gai hau niz, mahai gaineratu dira, eta gurea nahiko integrala da, ez? Alde batetik ekoizpenetik, eta hor eman ditugun aldaketa guztiak, zenbait aipatu ditut, zenbait onak izan dira guretzat, eta zenbait ez hain onak, ez? Eta diapositiba poster honetan argi eta garbi ikusten da, eman ditugun aldaketak urteetan zehar, bakoitzak, bai ekonomikoki, sozialki edo ingurugiro aldetik ze ondorioak izan dituen, ez? Batzu positiboak eta bestea negatiboak. Orduan, adibidez, behiekin dagokionez, ba, hasi ginen ekologikoan, gero ere bai hasi ginen, deitzen da pastoreo rotazional edo aldizkako bazkatzea, ez behiak kanpora, teknika berriak dira, nahiz eta lehen egiten ziren, gaur egun ja ematen du zerbait berria dela, baino lehenagokoa itzultzea da, ez? Eta hori guretzat oso positiboa izan da, zen ikusi dugu gure lurrak emankorragoak direla gaur egun. Hau da, lehen erabiltzen ginen, adibidez, Nafarroan modan edo, bueno, ekoizpenari bakarrik begiratzen badiogu, normalean sektorekoak egiten dutena da artoa jarri udaberrian, udazkenean artoa bildu eta gero neguko belarra jarri, ez? Purina tope badute, beraz nitrogeno asko eramaten du artoa, ba. Hoi da ekoizpenik handiena, baina lurra txikitzen duzu. Gu orain konturatu gara pastoreo honekin, behiak denbora gehiago egoten direla belarrean. Eta urtetik urtera ikusten dugu, nola lurrak emankorragoak diren, baina eske behiak ere urte gehiago bizi dire. Hau, ni ez naiz zientzialari bat, ni ez dut dena kalkulatzen, nik egunerokoakin ikusten dut hori, ez? Gero, bertze aldaketa bat egin dituguna, guk homeopatia ibiltzen ginen, orain fitoterapia, behiak ere eritasun gutxiago daukate. Ez dugu antibiotiko horien beharrik, ez? Minimizatzen da, gutxitzen da erabat. Gero ere bai, bertze aldaketa bat egin duguna ekoizpenean, izan da igande arratsaldetan behiak ez ditugu deizten. Eta claro, hori, ekoizpen industrial batean ezin da zen ertzen. Eta ez dute errapeko minarik hartzen. Ba, claro, gure behiak 20 litro ekoizten dute egunean, edo gutxiago. Eta kaparrosokoak pentsatzen du 35 edo 40. Bataz bertze, Beraz, batzuk badira ixe gehiago ekoizten dutenak. Beraiek igual ezin dezakete, beraiek badazte hirugarren ordeño batera. Eta gu igandetan, ba, ez, libreago izateko edo, bueno, zure eguna lasaiago pasatzeko, ba, erabaki dugu igande arratsaldetan behiak ez deiztea. Gero, ekoizpenari dagokionez, hau da, transformazioari dagokionez, ba, egin ditugun aldaketak, ba, adibidez, bueno, produktu ezberdinak egin, hor agertzen zirenak, beste urte batean egin ginen izozkia, orain ez dugu egiten, ba, egin ditugu proba ezberdinak, batzuk hobeki atera dira, bertzeak txarrago. Baina atzora aipatzen zinuten bezala ez dire, arroltze guztiak, xareto berean jarri behar. Hau da, dibertsifikazioa garrantzitsua da, bai ekoizpenean, gero salmentarako ere bai. Zu baldin badituzu kanal ezberdinak, ez, erresago, ba, orain pandemiarekin adibidez, ba, egin ginuna zen etxez etxeko salmenta, etxez etxe, atez ate ibili ginen, zaborra biltzen biharran, ba, gu etxera eramaten genituen beraien produktuak, ez? Eta, bueno, behintzat, eman zigun aukera hori, zen, zuek jakin duzen bezala, esnea egunero heldu da. Ez da fabrika bezala itxi eta ya está. Baizik eta behiak egunero joan behar du, egunero ateratzen da esnea, eta horri aterabide bat eman behar zaio. Ez, orduan, behar duzue egunero, hau da, horra aipatzen den bezala, ez, berrikuntza oso garrantzitsua da guretan. Teknologia berriak, garrantzitsua dira, baina erabakiak hartu behar dira. Eta hori da igual gure sektorean, orokorrean, ez denak, baina haunitzetan ez ditugu erabakiak hartzen eta egingo banu ez, egin behar dira. Batzuk hobeki aterako dira eta besteak, ba, okerrago, ez? Baina, bueno, hortan ere badugu esperientzia. Eta gero, ba, bueno, bertze aldaketa potente bat eman duguna da, plastikoa kendu dugu gure enbasetatik, kristala sartu dugu, baina ja, bi mila, hogeigarrenean, adibidez egin duguna da, esnearen botilak berreskuratu. Eta ordaintzen diogu 10 zentimo botil garbi bakoitzarako. Egia da, orokorrean gizartea ez dago prest. Atzo aipatzen zinuten, ez? Aldaketa txikiak eman behar dira, baina eske ez gaude prest aldaketa txiki horiek eramateko. Hau da, bat batean ekartzen dizkizute 20 botilak batera. Osea, urte guztian ez dizute ekartzen eta ekartzen dizizute 20. Nik behar dutena da botilak egunero. Horiek berrerabiltzeko, bestea berriak jarri behar ditut. Ez? Erran dut, sinpleak ematen dituzten gauzak ez dira hain errexak egunerokoan aldatzeko. Eta, bueno, gero, Goienerrekin ere egin ginen bidegarritasun plana, plaka batzu jarri ditugu. Erran dut, urtero saiatzen gara gauz berriak egiten, eta ahalik eta, bueno, garbiena edo ekoizten, ez? Zen atzo ere aipatzen zen ekonomia zirkularra, nik uste dut hondakina beharrean guretzat ondasunak direla, ez? Purina dela, gasna egin ondoren egiten den gazura ere erabiltzen dugu belaietan, banatzeko, beraz, botilak ere berrerabiltzen ditugu, berriz ere, salmenta zirkuituan sartzeko, orduan, ba, posible da hondakinetatik ondasunetara pasatzeko. Eta ez du bertzerik, gero baldin baduzu zerbait, ba. Ba, hitz eginen dugu. Mila esker, Aitor. Oso argia eta interesgarria eta oso kontutan hartzekoa. Bueno, eta azkenengo ekimena, basogintza. Azken aldian hainbeste entzuten ari garena, ez da? Basogintzaren kudeaketa zein izan behar duen, eta lehengoan nonbaitean irakurri nuen, basogintza izango dela, bueno, Euskal Herrian eta mundu mailan ere bai, ez da? Borrokagune garrantzitsu bat, ez, hemendik aurrera, edo orain arte ez bada izan, baina garrantzia handia hartuko duena. Eta hemen ere ikusten ari gara, eukaliptoa, pinoa, basoak, gaixotasunak, atzo Arturok zerbait aipatu zigun horretaz. Eta gurekin dugu Sergio Gallego, Lurgaia Fundazioko kidea da, eta Lurgaia basogintzaren beste kudeaketa bat, proposatzera datorren fundazioa da, eta esplikatuko digu hor ere ze alternatiba erreal eta praktiko dagoen, dagoeneko martxan. Opa, egun on, eta eskerrik asko gonbidatzeagatik. Hasteko, barkamena eskatu beharko dutzuet, nire euskara oso txarra izango da eta ez da izango bape zuzena, euskaldun berriz nazelako, bale? Konfunditzen banaz, barkatu, mesedez. Bai. Estoy metido en la cárcava esta y tendrá una profundidad de más de un metro. Irudi horrek dira, egunero ikusten ditugunak, eta irudi hori esker, orain dela 19 urte, lagun baten artien erabaki ginen, zeozer egin biko zan, ez? Gabiz galtzen, bioaniztasuna, gabiz galtzen lurre, gabiz, apurtzen gure errekak, eta, galdetu ginen, zer ez, nun daude gure basoak. Ez da, guk ikusten duguna bakarrik, hau da, zientifikoek be bai, horrelako gauzak ikertzen dabe, eta iazko estudio baten agertzen zan, ikerketa baten agertzen zan, marroi baten gauz. Ez? Marroi da, gure basoak, ia ez daukagu basorik, eta gainera basoak kalitate oso txarra daukatena. Ez, agertzen ez. Eta hori ez dugu esaten gu bakarrik, kontserbazionistak, ekologistak eta abar, baizik, estatu mailan eta erakundeak esaten dutena. Eskumako irudian agertzen da, hori berde da gure basoak, beste dana, berde clarito, ez dira basoak, dira baso landaketak, eta hori buruz, gero egingo dugu berba eta zergatik oso importantea da, desberdintatzea, holako bi terminoetan. Hemen ikusten da nahiko ondo, ez? Zein da baso landaketak eta zeintzuk dira basoak. Hemendik. Ez dakit zuek, mendizalek izango zineten, edo juten zaie nahikotxue, mendire, ez dakit non gue zaien, egia da Bizkaiak eta Gipuzkoa oso ez, baso oso gutxi dekogu, baina dekogu zuhaitz pilo bat. Hori beti esaten dugu guk, ez? Zuhaitz pilo bat dekogu, osea, gabiz bizi gara, hemendik ez dira ikusten, baina, justo ikusten diren ez dira bertako zuhaitzak, ez? Dira danak edo, hemen kasu honetan haritz amerikarrak, pinuek eta abar. Eta zer pasetan dan, holako ekoizpen eredu batekin, dekoguz matarrasak, dekoguz pista ugari, holako, ekintza batzuk, eta zer pasau da. Gure baso landaketak, gaixoak dauz. Orain dela 6-7 urte uste dut, heldu zan, la banda marrón eta la banda roja, eta holako Holako geran gauz ondino. Ondorio bat izan da holako irudi bat, ez? Ba, batean, bueno, azkenen gauz, honek lurrek ekonomia baten dauz, ez? Eta, bueno, ba, heldu da momentu baten, eta hoberena da ekonomian dako da, dana moztu eta berriro ipini beste espezie bat. Eta irtenbideek izan dira, justo, bueno, pasa den astean hasi ziren Durangaldien, hasi ziren ja, ba, pestizidak botatzen, ekologikoek esaten dabe, baina bueno, hori ondino ez dakigu zer pasauko dan, ez lurretan eta ez erreketan. Eta beste alternatibak ipini dutena mahai gainien izan dira, ba, bueno, kriptomeria, hemen gainera Gipuzkoan nahiko dekozue, sekuoia eta haritz amerikarra. Beste batzuk dabiz esaten, ba, bueno, alternatiba izan biko da, eukaliptoa. Honek alternatiba guztiak beti dauz ekonomian barruan. Eta, bueno, gero, irudi pilo bat eta notizia pilo bat urten dira, en un montón de medios de comunicación, zer pasetan da eukaliptoekin, eta sortu da holako alarma sozial batekin, eukaliptoen historiakin. Gero beste alternatiba mota dauz, beti ekonomian barruan, eta da, ba, bueno, ba, maderas nobles, ez? Ba, bueno, egingo dugu silvicultura cercana a la naturaleza, eta hori oso interesgarria da, ez? Azkenen da, bueno, ba, beste balore bat emotea, egurrari, baina guk, galdetu ginen, ba, eta zergatik ez dugu egiten baso bat, ez? Igual da behar duguna. Ikusi dugu hemen Euskal Herrian, gehien bat, iparraldean, ez dekogu basorik, ez? Dekogu, ba, baso landaketa pilo bat, eta igual ez dugu bihar momentu honetan, beste eredu bat, edo hori guk behintzat, da pentsetan duguna. Ta nun gauz, ba, bueno, aldatu da. Ba, bueno, bizi gara leku baten nun, ba, jendie, bueno, gehienak, ez dakit, gaur egun igual ez hainbeste, baina orain dela 5 urte, galdetzen baginun zein da Bizkaiko zuhaitz importanteena edo Bizkaiko zuhaitza, ba, pinue izango zan, ez? Ume bati esango zan, ume batek esango zuen, ba, pinu bat, pinuak dira bertako zuhaitzak. Gipuzkoan, ba, gutxi gora bera edo pinu edo haritz amerikarra esango zuten. Azkenen bizi gara leku baten, nun, bai, gustetan zaigu pilo bat mendia, gustatzen zaigu pilo bat, bueno, natura, baina ez dugu ezagutzen, ez dugu zaintzen, eta batzutan emoten dau natura gimnasio bat da. Jente pilo bat joten da korriketan, bizikletatan, ez dakit zer, baina ez dira bizi mendian. Bueno, be bai da, historikoki, hasi ginenien, bueno, ba, kontserbazionistak ginen, ekologistak ginen, baina momentu baten esan ginen, ostras, ba, igual protesta hau oso importante da, jarraitu biogu kalien egoten, baina, bueno, igual momentu da, ez? Zeo zer egitea eta un poco pasar de la palabra a los hechos. Eta hasi ginen pentsetan, ba, bueno, zer dan baso bat, ez? Benetan pinudi bat, bueno, pinudi, pinuzko landaketa bat da baso bat, ez? Bueno, ba, azkenen, ez? Edo eukalipto edo edozein gauzak. Hasi ginen ikusten, ba, bueno, baso bat izateko, gauza desberdinak egon behar dira, ez? Ez bakarrik le zuhaitzak. Bueno, eta zer da, emoten zaiguna, basue. Gutxi gora bera, ez dakit atzo ni ez nintzen egon, baina gaur ibili zaie berbetan gehien bat, ba, bueno, ekonomiko aldetik, ez? Bueno, ba, zer ekoizten dugun, ekonomia zirkularra, ez dakit zer, ez dakit zer. Gu gara un poco beste alde batetik, guk ez dugu sortzen ezer ez. Guk ez dugu sortzen ezer ez ekonomikoki, ez? Azkenean guk ez dugu salduko egurre inoz, guk ez dugu salduko, ongorik, guk ez dugu salduko paseos, ez dakit nola deitzen dira orain, ez? Los paseos verdes estos edo holako horik, guk ez dugu egiten. Guk sortzen ditugun gauzak, ba, ez dira neurtzen gaur egun, ez? CO2 harrapatzea ez da neurtzen, paisaia ez du neurtzen, inork ordainduko du hori buruz, eta bueno, ba, hori da beste puntu bat. Eta zelan egiten dugun? Hau, bueno, hau da oso importante, guk ez dugu egiten basorik. Guk laguntzen diogu naturari. Guk, gara un poco humilagoak izan beharko ginen, ez? Ba, bueno, guk landatzen dugu apur bat, kentzen dugu ez espezie inbaditzaileak, egiten dugu gauza batzuk, baina natura egingo dau bere papela. Eta jarraitzen dugu hau, segida ekologikoa. Kriterio zientifiko batzuk bai erabiltzen ditugu, ba, bueno, zelan natura bera egiten dau bere prozesuek, ba, guk. Hori, ba, ziztada bat emoten diogu. Gutxi gora behera sartzen dugu beti pinuek orokorrean pinuek edo eukaliptuek kenduta gero, ba, gu hasten gara ja gure lanak egiten. Irizpide batzuk dekoguz, ez? Izan beharko da bertako genetikakin, bertako espeziak, ez dugu ipiniko sekule una secuoya, por muy bonita que sea, edo ez dugu ipiniko dana jarraian, dana zuzenan, dana espezie bardinan, saiatzen gara beti egitea, ba, apur bat, bueno, ikusten dugu naturak zer egiten dauen, eta guk le intentamos imitar. Eta ez da bakarrik zuhaitzak ipintzea, ez? Urmaelak sortzen ditugu, gero pistak ahal dugunien eta diru eukin ezkero, ba, pistak desegin egiten dugu, eta gero inbaditzaileak, bueno, hor dau, la robinia pseudoacacia, ba, horrekin arazo pila bat dekoguz, eta bueno, ba, hasten gara gauzak egiten. Kentzen, ahal dugun bezala. Bueno, hau da aurtengo irudi bat, eta justo horrek pistak dauz ontxe bertan, bueno, ba, ez dakit, makinekin, kentzea, eta hasi ginen ja landatzen. Gero batzutan, dekogu aukera, ez, matarraza egin eta gero ez, ba, bueno, en un cultivo forestal normal, eta sartzen gara ja, pinudetan. Eta igual ez dugu kentzen zuhaitzak, baizik egiten duguna da, hau, ba, hil zuhaitzak, eta holan, ba, bueno, ba, beste modu baten lan egiteko, eta ingurumen aldetik igual askoz hobea da. Baina ez da leku orokorrean. Eta zeintzuk dira gure tresnak? Bueno, hiru dekoguz, bat da lurzaintza, hau da nola, gu ez gara joten edozein lekutara eta hasten gara, haritzak edo gurbitzak ipintzen, baizik lortzen dugu lurrak, ba, bueno, igual batzutan udaletxeekin, baina gehienetan izaten da, jabe pribatuekin. Batzutan erosten dugu, baina hori oso gutxitan izaten da, orokorrean ez daukagu hainbeste dirurik. Eta hori bai, egiten dugu beti, un contrato de cesión de uso, eta hor agertzen da, ba, bueno, ze baldintzak egon beharko dira. Baldintza bat oso importantie, da guk ez dugu etarako hortik sekule dirurik. Osea, ez dugu etarako ez egurrik, ez, bueno, lehen esan dudan bezala. Eta gero beste printzipio oso importante guretzat da egunen baten, haserratzen bagara eta, ez dakit, ba, desagertzen bada, lurgaia, lur guztiak eta propietate guztiak, propietateak dira palak, bai, palak eta azadak, ez daukagu, eta txurrek ez daukagu gauza handirik. Ba, horrek danak jun beharko ziren beste ONG batera edo beste fundazio batera. Eta bigarren tresna da voluntariotza. Gara, bueno, gero esango dut, zenbakizek, baina orokorrien ekintza gehienak egiten dugu voluntarioekin. Holako momentuek dira oso interesante alde batetik, ba, bueno, jendia egiten dau lan, eta hartzen dau hau proiektue bera, bueno, bai, berantzako, eta beste aldetik divulgazioa, ba, bueno, egiten dugu lan, baina be bai egiten dugu berba pilo bat. Eta, bueno, ba, hasten gara kontetan gure batailak, ekologiai buruz, ekologia forestal buruz gehien bat, eta abar. Hori, hasi ginen 2002an, gaur egun gutxi gora behera kudeatzen ditugu, 550 hektarea, gehien bat Bizkaian eta Gipuzkoan, baina be bai Asturiasen, Kantabrian, apur bat Nafarroan eta apur bat Araban, baina oso gutxitan. Gara 510 bazkide, bueno, apur bat gehiago, eta zuhaitzak ez dakit, hor jartzen da 170.000, baina igual apur bat gehiago izango da. Gero nahiko nuke hori aipatu. Azkeneko urtetan, ez dakit hemen egongo dan bateron bat, urten zan, bai, azkeneko urtetan, urte da, holako mugimendu bat, Baso Biziak plataforma, dauz, bueno, Ba Soraluzen Eibar, Elgoibar, Amurrion, Dima, Orion, be bai, holako talde batzuk sortu dira, ba, bueno, ba, bere herritan zeo zer egitea. Guk dekogu harreman nahiko estue haiekin, gu ez gauz hor barruen, baina bueno, nahiko harreman nahiko polita dekogu, eta ari dira sartzen, ba, mugimenduak oso potenteak, adibidez Soraluzen, ba, heldu dira, ez dakit, ia ehun bat bazkide ja sortu dabe, lortu dabe diru pilo bat erosteko lurrek, dabiz erosten lurrek, udaletxeekin dabiz lanien, Eta aurten ja aldatu dugu 3 bat hektarea, ja, bueno, lehen ziren pinuek, eta gaur egun, ba, bueno, landatute dauz. Eta, bueno, holako mugimendu batzuk dabil sortzen, eta gure lana hor da, apur bat, bueno, laguntzea, baina, bueno, hori guri gustatuko zaigu, ba, hori, ba, talde bakoitzak hartzea bere indarrea, eta que caminen por su cuenta. Hau da gutxi, bueno, gehiago dauz, baina, bueno, gutxi gora behera ikusteko, ba, bueno, zeintzuk diren gure eremuek. Hemen Gipuzkoan, bueno, ba, datu batzuk, hori Elgoibarren lehen indot berba pertsona batekin Elgoibarren egon zana, bueno, hori 13 hektarea dekogu, oso politak dira, Altxon 30 hektarea, batzutan dira pribatuek eta Altxon kasuek dira udaletxenak. Eta gero eta gehiago. Eta hau, bueno, para darle la parte bonita y positiva, ba, honek dira emaitza batzuk. Hau da Amunategi, hau da Urdaibain. Hau erreka oso guapoa da eta oso importante, gainera hor dau rana ágil, ez dakite, bueno, ranita txiki bat oso importante eta justo hau da, el límite de distribución, orduan, ba, bueno, oso interesantia da. Eta, bueno, ba, bitu, lehen, bueno, 2003an dana eukaliptoez josita zegoen, eta gaur egun, bueno, gaur egun, 2003an holan ikusten dan, hau da beste leku baten, eta hau da, bueno, orain dela 3-4 aste, ba, holan dekogu gaur egun, ez? Ja da, gutxi gora behera, igual Arturok, berak zeo zer esan beharko da, baina gutxi gora behera erreka bat da, ez? Eta hau da, Undabaso, hau da gure proiektu nagusiena, hau da be bai Urdaibain. Hemen ja gutxi gora behera dekoguz 156 hektarea. Gero guk batzutan esaten dugu, joar, 146 hektarea, ba, gara la leche, ez? Pilo bat da, eta ostras, gainera izango da Bizkaiko bigarren harizti handiena, erreserbako harizti handiena, joar, joar, baina da, que triste, ez? Osea, 150 hektarea eta gau superpozik. Eta gero pasaden astien edo orain dela 3 aste Kalifornian erre zuten ez dakit zenbat mila hektarea. Orduan, bueno, ba, da un poco también pa ponernos en donde estamos. Bueno, hemen datu batzuk, eta hau da bere garapena. Gaur egun, ba hori, 156 hektarea, gehienak batzuk dauz erosite eta gehienak dauz, kustodianpean, en cesión de uso. Eta ez dugu egiten, lehen esan dudan bezala, ez dugu egiten bakarrik landaketak. Be bai, ahal dugunean, eta eskabadora batekin, ba, bueno, sortzen ditugu holako potzu txikiak. Txikiak edo ez hain txikiak. Hemen justo kasu honetan, atzo egon nintzen, eta dekogu 8 potzu batzuk, eta ja dauz superpolitak. Egunen baten, etorri biko zaie. Eta hau da, irudi bat, ba, bueno, justo voluntarioekin, ba, bueno, zuhaitz batzuk landatzen, eta pista hau ja dau konpondute gutxi gora behera, hau da orain dela 2 urteko argazkia. Eta zer gehiago, mila esker. Mila esker, Sergio, zuri. Beste alde bat, zer egin daitekeen, dagoeneko egiten dena, ez da? Bai. Bueno, oraintxe dazkagu 10 minutu edo, bueno, hemen hitz egin dutenei, behar bada aulkietatik erantzun daiteke, ez dago igo beharrik, baina inork galderarik, edo iruzkenik edo egitea nahi badu, Irati, han? Bai, entzuten da? Bai, nik apuntetxoa nahi nuen, nahi nuen pare bat. Usurbildarra izanik, baserri konpostaren proiektua edo abiatzear dana, bakarrikan ez dute esan, nik uste ja, orain dela 2 urte edo ja martxan egoteko moduan zegoela, eta ze traba administratiboak, topatu dituen, ba hori azpimarratzekoa dela nire iruditzen zait. Zen leku batzutan jartzen nahi izan, administrazioa bea eredugarri bezala proiektu hori, eta aldi berean ari zan kriston trabak jartzen, abian jarri ez zedin. Seguruna, ba, bestelako arrazoi batzuengatik, politikoagatik zein zegoen. Eta gero beste apuntetxo bat ere, nik uste esan da zaborra berdin ordaintzen dugula, baina nik uste ez dela horrela, Usurbildarrok behintzat gehiago ordaintzen dugu. Zen egiten ahalegina eta oso alde nago egiteko ahalegin hori eta gehiago ahal baldin bada, baina gero ez da erreflejatzen ze kuotak ordaindu behar diren mankomunitateei eta GHK-ari. Hor, iruzur eta esango nuke harago lapurreta itzela dagoela. Eta nik uste dut hori salatu beharra dagoela. Apa, nik Jauregia Etxaldekoei galdera bat, izena nola duzu barkau? Aitor, galdera bat. Aipau duzu aldaketa generazionala, ezta? Zure aitek ze ikuspegi zeuken eta gero zuek semeek nola aldau duzuen. Eta burua etorri zait, nik oso gertukoa dut abeltzain bat, zure aiten eredue daukena. Eta, bueno, beti kejatzen ari da ze gaizki bizi dan eta beti merkatuk derrigortzen dola, geroz eta pei gehiago eukitzea, geroz eta lan gehiago egitea, eta baldintzak geroz eta kaxkarragok diela, ez? Eta pentsun prezioa igotzen danean asko sufritzen do. Eta orduan, entzuten dut beak esaten duena, eta gero zure eredua ikusita eta ikusten dut alde hoi, eta zalantza sortzen zait, hola bizian abeltzain batek, ze freno dauzken, zuen eredua pasatzeko, edo ez, zeatik ez duen planteatzen alternatiba hoi, lehenik eta behin, bea hobeto biziko dalako, ez, eta gero, aparte dauzken onurakin. Bai, arrazoin duzu, eta gure alderdien ere gauz bera gertatzen da. Nik uste, bueno, ni ez dakit zergatik den, baina bueno, ni batu nere iritzie, alde batetik aipatu duten bezala tendentzia edo inertzia horiek, ez? Hau da, tortzen zaitzu pentsu saltzailea, tortzen zaitzu Nafarroako gobernuko teknikaria, eta aipatzen dizu, orduen eta gehiago ekoiztu, orduen eta gehiago irabaziko duzule. Baina ez zaitzu aipatzen ere, orduen eta gehiago ekoizten baduzu, behiak arazo gehiago ditula. Ez? Azkenean, eta gero, behi gehiago jartzeko, inbertitu behar duzu kuadra handitzeko hau da, hormigoi gehiago, makinaria gehiago, eta gero bat batean atzo aipatzen zen piramidala zela, ez? Hau da, gero bat batean prezioak igotzen dira. Ez dakizu zergatik, baina goitik igotzen dizute prezioa. Eta zure esne kostua igotzen da. Beraz, diru gutxiago irabazten duzu, beraz, lan gehiago egin behar duzu. Hoi argi dago, eta baztanen gertatzen da. Non dagoen aldaketa? Bueno, nik uste dut, hoi da nire iritzia, alde batetik, transformazioa. Hau da, kaikuk ez dizu gehiago ordaindu behar. Baztanen saiatu ginen esne ekologikoa biltzeko eta ez dago prest. Hau da, nekazariak pauso hori ema izan ez gero, ez? Baina ez dago prest esne hori gehiago ordaintzeko. Adibidez, Galizian, Kantabrian eta Asturiasen badaude enpresak eta ordaintzen diete 10 zentimo gehiago eta ongi, hobekixago bizi dire. Orduan, alde batetik, uste du nik, aipatu bezala, belaunaldi aldaketa. Gurasoak lagundu behar dizute aldaketa horretan. Ez? Eta nik iruditzen zait zaila dela. Gero bertzaldetik, uste dut hasi beharko zinule transformatzen. Ez baitago enpresarik esne hori bildu eta gehiago ordainduko dizunik. Ez? Eta transformatzeko ere behar duzu, gaitasuna jende atzetik, ez? Orduan, iruditzen zait nahiko zaila dela aldaketa hori emateko. Nik, egin nuen adibidez masterrean aipatzen nuen hori, ez? Ze indarrak dauden pauso hori ez emateko, edo ekologikora ez pasatzeko. Ez zen gurasoen edo familia edo belaunaldi aldaketaren presioa, gero lur falta, hau da, ekologikora pasatzeko lur gehiago behar duzu, eta lur falta zen, eta gero adinaz goiti dagoenez sektorea, ja ez duzu gogorik aldaketa hori emateko. Horiek ziren niri agertzen zaizkiten aldaketa nagusiak. Eta bere garaian egin nuenez, pentsuaren falta, jendeak uste du ekologikora pasatzea dela lehengaiak aldatzea. Burua aldatu behar da. Eta burua ez baduzu aldatzen ez duzu ezer egitekorik. Eta Galizian izan dira adibideak. Aldatu, ekologikoan ekoiztu konbentzionalean bezala, eta azkenean ez dira hobe atera. Ez dakit erantzun dizute, baina badira hainbeste informazioa. Informazioa falta dudik gabe ere. Bai, bai. Bai. Nire ustez, kontu hauetan guztietan informazioa falta da, baina batez ere imaginazioa falta zaigu. Edozein gaietan, basogintzan, baserriaren munduan, nik atzo ibaien errestaurazioaz hitz egiten nuen, ez? Eta nire ondorioa da beti, motx gelditzen garela, ez garelako gai imaginatzen beste mundu bat posible dela. Eta adibide bat uste dut askok aituko zenutela, Artikutzako urtegiaren hustuketa eta abar, hori lehenengoz planteatu genion Donostiako udalari 2014en, esan ziguten burutik eginda zaudete. Hori ez da posible. Handik 2 urtera, telefonoz deitu zidaten, aizu, pentsatzen ari gara ez ote den hobe Artikutza hustea. Ez? Eta besterik gabe, imaginatu egin zuten, eta esan zuten, joña, eta zergatik ez? Ja, deustarako balio ez duena, eta goazen beste zerbait ematera, ez? Eta hori bezala iruditzen zait, datozen urtetan, izugarrizko eraldaketa eman behar dugula. Atzo aipatzen genuen 9 urte, ez dakit azkenean zenbat dauzkagun, baino gutxi, ja ez gara ari hamarkadataz, baizik eta urtetaz, eh? Eta batez ere, falta zaigula imaginatzea beste aukera batzuk badaudela. Dena sartu gaude, aipatzen zinuen bezala, molde zaharretan, eta berdin, bakoitza bere lanean, denak gabiltza berdintsu. Eta orduan, egin behar duguna, saiatu pixka bat pentsatzen, beste ze etorkizun, izan daitekeen, eta horrek noski zailtasuna daude, erosona da betiko bideari, betiko arrastoari jarraitzea. Baina iruditzen zait, kasu gehienetan informazioa, diru laguntzak, bai, gauza asko falta dira, baina batez ere falta zaigula imaginatzea, beste etorkizun bat. Bueno, nire oso ados, imaginazioa falta zaigun horrekin. Nik apunte bat, elikadura burujabetza aipatu da, energia burujabetza aipatu da, eta lurgaiak egin duen proposamenari dagokionez, niri iruditzen zait, basoak badiala, ez, gure bizitzaren, sostengua bermatze digutenak, eta horiek babestu behar diala, eta espazioak, sortu behar diala, ez, eta kudeaketarik, eza edo, ahalik eta esku hartze gutxien duten eremuak, sortu behar diala uste dut. Baina beste alde batetik, iruditzen zait bai elikadura burujabetzaren logikatik edo basogintzaz pentsatzen ere, hasi beharko genukela, ze izugarrizko zorra ari gea sortzen beste herrialdeekiko, ezta? Guk hemen ikusten dugu basogintza erabat intensibo bat, badaukagula, monolaborantzan, bideratuta, baina aldi beren, ez dakit, adibidez, Bielorrusiatikan ari dira haritz pila bat, ekartzen, ez? Eta guk ere, ikusten ari gara bioeraikuntza ere ari dala garrantzia hartzen, eraiki nahi dugula material naturalekin, eta nondik aterako ditugu, material horiek, ez? Eta guk badakigu zer den gure basoak sakrifikatzea, ez dakit, hemen Espainiako armadarako garai batean egin zian, erauzketa izugarriak, ez? Edo burdingintzarako, edo bestelakotarako, eta uste dut zor hori ari dela, garatzen beste herrialde batzuekiko. Eta elikadura burujabetzaren logikatik, ez, guk, gurea produzitzeko eskubidea daukagu, baina aldarrikatzen dugu beste herrialdeek ere hala edukitzea eta burujabe izateko eskubidea, ez? Orduan, uste dut, planteatzen ditugunen basogintza ereduak ere horrekin presente izan behar duela. Guk gurea sortu bai eta arnasguneak sortu behar ditugu, baina kontutan eduki behar dugu, gero kontsumitu nahi baldin badugu ere beste herrialdeei ezin diegula eskubide hori kendu eta beraien arnasguneak kendu, orduan hor oreka hori. Guztiz ados nago. Osea, bai, behar dugu beste eredu bat, baina hori ez da gure lan eremua, ez? Horretarako dauz, beste erakunde batzuk oso interesanteak eta, vamos, gure eukaliptu, bueno, gure eukaliptu, hemen ekoizten den eukaliptu Txinara doa. Bai, osea, azkenen bizi gara holako leku baten nun ez deko zentzurik gabizena egiten. Eta, claro baietz, osea, nahi badugu, txiek egurrekin egin da, hemengo egurre izan beharko zan, baina beste eredu baten. Historia da que gaur egun, eta horregatik sortu zan Lurgaia, gaur egun, edo, bueno, orain dela 20 urte, eredu zan, eta eredu da, ehuneko, ez dakit, Bizkaian ehuneko 85 dira pinuek. Orduan, claro, osea, basoak behar ditugu. Ez dugu ikusten, ez dugu ordaintzen, ez dugu, baina basoak behar ditugu. Eta hori izan gure helburua. Gero, beste aldetik, primeran, osea, guretzat izango zan primera, ba, bueno, ez egoteko hainbeste pinuek, eta pinuek beharko ditugu betirako. Eukaliptue, igual, ez, hainbeste ez, baina papela, azkenen papela erabiltzen ditugu, etxiek egiteko gaur egun pinuekin egiten dabe, eta behar ditugu, baina ez holako ereduan. Bai, kaixo, bueno, agian, galdera Goienerreko lagunari edo daki edo zeini. Atzo Arturok esan zigun nola energia hidroelektrikoak oso gutxi ematen dula eta hobe direla erauztea, ba, errekak eta ibaiak biziberritzeko. Erriberako lagunak ere esan zigun, nola, haize errota horiek, nola eraldatzen duten eta zer albo kalteak ekartzen dituzten, bada hor proiektu bat Lesaka aldean herri mailan, ba, kendu nahi dana baita, osea, alde batetikan energia berriztagarria, baina beste alde batetikan morroitza batzuk badituela ikusten da. Ez dakit nola sortzen diren plaka, eguzki plakak eta horiek, zer gastu duten edo zer. Nire galdera da, zein da benetako energia berdea? Ziklo osoan, zein da benetan? Osea, hemen erraustegiko kogenerazioa ere berde bezala saltzen da, Iberdrolak ere berde bezala saltzen du. Badakigu horiek gezurra direla, baina bueno, bagenituen beste sorburu batzuk, zea zianak, ematen zuen, energia berdea zirela. Orduan, benetan, zein da energia berdea? Hori bat, eta, bueno, Goienerko esperientzia interesgarria, gehiago ezagutuz, izena denekie, baina bestela bat, beste galdera bat, buruan aspalditik daukadana da, ba, bueno, hemen tokiko, eta txikitatik, esperientzia polit batzuk ikusi ditugu, eta bai ni ere aldekoa naiz, txikitatik hasi behar dela. Baina, mundu mailan bultzatu dena, baina mundu mailatik, herri mailara jaitsi dena, eta Usurbil kasu baita, kotxe elektrikoarena da, ez? Fosilen, osea, karbono zea kentzeko eta hori, kotxe elektrikoa ematen du, ikur bat bezala dela, parke guztia aldatu behar da, atzoko notizia da, hemendik 15 urtera Europa mailan ezingo dela, gasoil edo gasolinako kotxerik ekoiztu. Eta beste galdera, nola ixten da zirkuloa? Nola sortuko da energia elektriko guzti hori dana? Momentu honetan, problema bat daukagu, elektrizitatea garestitzen ari dela. Eta orduan, non sortuko da elektrizitate guzti hori? Elektrikak, petroleoekin baino oligopolio gehiago dago, 4 edo 5 daude Europa mailan. Nor aberastera goaz? Ze pasatzen ari da hor? Modeloa nola ixten da? Ni preokupatzen hau. Nondik nora goaz? Eta modelo elektrikoa gaina hazkunde modeloa da. Orduan, kotxe elektrikoena zer? Batzuk timo bada. Bi horiek. Kaixo, bueno, Eiderrek hitza pasa zait, nire Goienerrekoa naiz, orduan hitz egingo dut Goienerretikan bezala, baina iritzi pertsonal bezala ere bai. Energia berdia, ba, energia berdiena nik uste da zuhaitzak, eguzkia, haizia eta abar, ez? Gero, plaka solarrak energia berde bezala hartzea, bai. Baina horrek atzetikan sekulako material kontsumoa daka, energia kontsumoa daka, osea, plaka solarrak ere ekoizteko petrolioa ere erabili behar da, materialak ez dakit nondik etorri behar dira, orduan, bueno, gaur egun energia berdetzat hartzea, baina gero eta gehiago dira baita ere esateuenak, izatez energia berriztagarri baino, energia berriztagarria kaptatzeko teknologiak, ez? Nik uste hortan ere importantea dela desberdintzea teknologia zer dan eta energia iturria zer dan. Energia iturria izan daiteke haizia eta ura, eta beste gauza teknologia ibiltze duna hori erabiltzeko. Teknologia hori ez da berriztagarria, plaka solarra gaur egun, berziklatzea edo berrerabiltzea oso zaila da. 20 urte pasata gero ez dakit zer, askotan ezin dira erabili, orduan, bueno, hor bere zailtasun handia hau, orduan, Energia berdena, ba, ez dakit, modu sinple baten esan da nik uste erabiltze ez dana, eta natura ondaon hori, ez? Hortikan guztia guk izaki bezala erauste den energia hori da transformazio bat pasaduna, eta transformazio horrek, ba, atzetikan dakartzan material eta energia kostuak hain handia dira, ba, bueno, ez dala jasangarria. Orduan, ba, bueno, ez dakit erantzuten honekin, baina, bueno. Eta ibilgailu elektrikoan ere, ba, Goienerretikan ez gabiltza hainbeste hor, baino bai nik iritzi pertsonal bezala dala falazia bat. Osea, timo bat edo falazia bat esatia, ibilgailu elektrikoekin konponduko duela ezer, ez? Ze horrek azken fina ez daka zirkularidadikan asko, ze esan duzun bezala, materialak ere gaur egungo kotxe baino askoz gehiago kontsumitzen dituzte, osea, lehen gai kritikoak dianak, eta hori ere ja Europa mailako energian inguruan, no, ez dakit nola, International Energy Agency, ez, de Europa mailako agentziak energia gaia lantzen dituenak, eta esate ja materialan egoera ere kritikoa dala, orduan, bueno, ibilgailu elektrikoekin adibidez, ingoan da hori goinek eta okerro joan. Haize errotekin ere bai, plakekin ere bai, orduan, bueno, oso zaila da, ez? Eta gero baita ere hidroelektrikoei buruz, eta atzo hori Arturok esaten zuen bezala, ez? Horrek ere bere alde txarra, bere arrisku aska, eta bai hala da. Osea, konponbide errexoik ez dago, eta Goienerretikan ere horregatikan, eta nik uste gaurko eta atzoko jardunaldi hauen izenburura bueltatuta, ez? Desazkundea beste bideik ez dagoela, ze desazkundea jute ez baldin bagea, ez dugu konponbide errexikan, edo guztiontzako on bat, izangoan hori lortuko, orduan, ba, bueno. Baino, kontraesan askau eta kontraesan horietan sartzea, ba, behar den energia minimo hori gaur egun dakauna, baina askoz gutxi esan beharko litzakeela, ez? Baina hori ere nunbaitetik atea beharko dala, eta hori, ba, bueno, kontraesanetan sartuta, ba, bueno, hidraulika bidez ingo da. Gero hor, esan baita ere askotan kontua ez dela zer, baizik eta nola, ez da hidraulika. Hidraulika erraldoia haue, txikia haue, hor ere, bueno, eredu garrantzia jarri behar zaio, ez? Da Goienerretikan ere importantzia ematen zaio ereduai. Eta ereduan ari jai tiraka baita ere, eta Eiderreken esan duen bezala, zeinek gestionatzen den energia hori. Goienerretikan esate duna baita ere, ba, bueno, herritarren eskura jartzea, eta horregatikan ere komunitate energetikoen gaia hain da garrantzitsua gaur egun, ze horrekin nahi da baita ere herritarrak, energian gaineko kontzientzia hori hartzea, gestioa hartzea, ekoizpena eta kontsumoa eta abar, ez? Ez da erraxa, lan handia da, baina bueno, hori merkoan gauza bada, ez baldin badeu nahi, enpresa handiek eukitzia energian gaineko monopolio hori. Eta hori datozen urtetan oso kritikoa izango da. Igual pixka luzago naiz, ez? Bai, azkena oso gustua gaude eta oso interesgarria. Baina oraindik beste gauzatxo importante bat esan behar dizuet eta geratzen zaigu. Osea, Kaixo. Bueno, ez dakit nola plantatuko deten esan nahi detena. Egon nintzen atzo ere eta, uste dut Unai Pascualek esan zula nahiko talde homogenoa geala. Eta galdera da, bueno, osea, a ber, atzoko informazio guztia, osea, neri oso urruti gelditzen zait dana, kontzeptualki diot, baina galdera da, osea, uste dut, oso, osea, leku jakin batetik, abiatu gehala hau egiteko, eta nola iritsi informazio guzti hau bai sozialki eta zientifikoagoki, baldintza sozioekonomiko desberdinak, baina gure artean bizi den jendeari iristeko. Osea, hau da, uste dut, hau guztia egiteko, jakintza bat eduki behar dugula, informazio bat, eta informazio falta dela, baina, osea, informatzeko interesa behar da, eta interesa sortzen da. Orduan, hori, uste dut zaila dala eta, osea, hortan lan egin behar dala, eta adibidez atzoko kontzeptuak, eta zuk ere esan duzuna lehen, osea, nola, osea, ze, nik, osea, adibidez Goiener, osea, ondo, baina ez dakit nola iritsiko den hori beste leku batzutara. Ez baldin bada ulertzen kontzeptua, ez da zer den, eta ez dakizu zer den hobea, eta ez dakit. Osea, edo elikadura buru jabetzan, osea, ez baldin badakazu denborarik, hori egiteko, osea, ez zaizu interesatzen. Edo bai, baina beste zerbaitek gehiago interesatuko dizu. Eta, sin más, hori izan, eskerrik asko. Minutu bat bakarra. Bai, bueno, pixkat, komentatu dana lotze aldera, eta igual Arturok esan dabanari tiraka, askotan burujabe hitza neri asko gustatzen zait, ez? Pertsona bat burujabe sentitze hori baino gauza politxa horiek ez dago. Baina sartzen geranean ja elikadura burujabetza, elikadurak zer behar du, ura eta energia, ba al gera burujabe energian, ba al gera burujabe uretan. Hor sartzen zaizkit pixka ja inkognita guztiak, ez? Pentsatzea nolabait gizarte bezala, hasteko geografiari berari, geografiak ematen digun horri ez digula kasurik egiten. Nik izan dezaket mugikor berri bat, erosi berria, badakit nun ekoiztu dan, ze material hartu ditun, ze beste kontinentetatik, eta hortik hasita, ez gerala, ez burujabe ez ezer. Eta orduan gabiltzala nolabait tirita jartzen edo tirita jarri nahian, eta trantsizio ekologikoan kontu honekin, iruditzen zait sartuko digutela izugarrizko iruzur bat, peaje potolo bat izango duna gainera, diru zergetan, eta nola aterako geran hemendik, ez dakit ze generazioak, baina politxa izango da jakitea ber nola uzten dugun guk planeta hau. Hortaz, ez dakit, gaia oso konplexu iruditzen zait. Badakigu botere faktoek zer nahi duten, adibidez Euskal Herrian oso, autonomia erkidegoan argi dago, ez? 15 urtetara bai, kendu gasolioa, kendu gasolina, baina batzuek esan dute, ei, guk Petronor daukagu eta guk behar dugu hemen ekoiztu. Eta, hor gogoeta zabal bat dago, eta nik uste dut horra gora ez garela iristen. Eta hor goikoek, oraindik ez dutela ikusi nahi, edo gutxienez ikusi bai, eta Iberdrola eta ere hasi dira hor, ez, mugimenduak egiten, berdera, ez dakit zer, ba, niri hor kiratza eta usaina etortzen zait, así que, ez dakit, zaila dala kontua, argi dago. Bai, zaila da. Horregatik gaude hemen. Hemen da beste mila tokitan, eta, hori da. Zaila izanik ere egin behar da, eta Arturok esan du, imaginazioa, beste modu batea imaginatzea, lortu behar dugula, eta seguraski behar badela imaginatzea, bestela, zuk planteatu dituzun Eñaut, kezka guzti horiek badeno ditugu, ez? Eta, atento egotea, eta gero eta gehiago jakitea, eta informazioa konpartitzea, eta biltzea, eta egitea, alperrik ez da izango. Ez da mundua salbatuko du geure buruak, baina alperrik ez da izango. Hori seguro da. Hemen utziko dugu, plazer bat izan da, nik bereziki eta pentsatzen dut beste asko ikasi dugula. Baina ez da bukatu, Orain egin behar duzue, kanpora irten 10 minutu, ze gero Eli Pagola eta Manex Pagola datoz, saio txiki bat egitea.